arte. Neizken talegatik galdetza etorri naiz. Klub honetan ez dago neizken talde. Guazeneko denboraldia bukatu zaigu, baina lasai, estreinaldi berria iritsi da ETV batera. Irabazi arte. Honetan ere, neskak ez dira jokoz kanpo geratuko. Hauzea da. Programa berria eta una. Bai. Bai. Gu patixuan, zoazten zuen futbolera, eta galtzen zuen jasazten zuen irabazi, kasika. Zuze, zer egiten duzu hemen? Hemen, tio, ez pasa. Zer egiten diozu barre? Ea zer egiten diozun barre, tuntuna! Zuri eta egin dizuten kainoari. Ai, bere maskulinitatea. Baretu! Tranqui, eh? Hori Petrala, hori. Nei zari hazu Petrala naizela, baina hori hori nire marka guztia boratu bizu horre. Ezu. Zerbaiten bila zabiltza? Neizken talegatik galdetza etorri naiz. Sentitzen dut politia. Klub honetan ez dago neizken talderi. Zun diozu presiari. Beraz tanka emendik, ergela. Pues gaizki, ba. Oso gaizki, hombre. Ba, bueno, ba, noire beste klub batera. Agur. Beste klubera. Beti zu klubera. Baina zergatik behar dugun esken talde bat eta zergatik ez dugu egiten talde mistoak? Hore, ba, bez ez dakit. Zer baldin badago gizonen taldea eta emakumeen taldea, nino jolazten dut? Hori ja, laugarren edo bosgarren kapituluan. Eta nino jolazten dut? Ba, zua ingoz, baina zu ez dut gura jolaztean. Ez dut gura nahi, baina... Baina nahiko banu. Nahiko banu? Ah, ba. Ez dizu aso lako bara jaztea. Eman baloia. Etorri beroia. Ah, eta orain neskak egingo du, pum, kutkutum, kutkutum, ez izango da Ronaldinho. Bai, ja. Opa! Bai, sí, señora! Osondo. Guan, guan doblego, eta botako txu gotxita ikusten zen. Zorrai. Hori de parri, tia, bruti bera. Jode. Ostra, iziona den. Ze irriparratea zaion. Ne gustatzen. Jo, mira la, tengo dicho que oida nain banu. Oida. Ni hortan hasi ban ni ta aurreneko niko ni estropuz. Geu aurratuko ni, geu baloia burun joko zieken. Bueno, chiquita ni bizen ginean. Futbolian, ta ni portero ez atenitzan askotan. Ta ona, eh. Bai. Oso naretan ze. A ver, ni ket ditu un baloia gelditzen. Ez. Baloia ni arte ira etortzen zien denak. Oi ba. Ping. Ta ona nintzen. Aitu? Golik ez ez onzen. Ez ez. Oi, seguru. Bai, ez que holako machismo dago kiroletan. Jo, tenisarekin? Ja, hori gertatu zen duela, bueno. Rafa Nadalek irabazi dituela ez dakizen bat, baina daude beste hiru neska irabazi dituztela gehiago. Lehenago, baina... Inork ez dituko bentatzen. Ez que azken nien hori xer, deportia... Deporte pixkete txia da mundua. Niretzako deportia da... Zer? Zer? Bitala, ez? Garai baten bai. Hori, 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 garai baten, porque oan gabean peli. Oan baloia geugea. Bili, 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 bili. Tampoco te pases, eh? Tampoco te pases.